Zein izan da ikerketa egitearen arrazoia? Zeri erantzun nahi izan zaio? Ikerketaren arrazoi orokorra da erronka bati erantzutea. Euskara bezalako hizkuntzek erronka bat dute, eta da sustatuak izatea onarpen sozial zabalarekin. Eta onarpen sozial zabal hori oso lotuta dago erresonantziekin, edo gizartean euskararen sustapenerako mezuek lortzen duten erresonantziarekin. Orduan, ikerketaren helburua, helburu nagusia hori izan zen, identifikatzea ze elementu diskurtsibo edo ze gai diskurtsibo dauden gizartean erresonantziak lortzeko gai direnak edo baita ere erresonantzien ordez disonantziak eragiten dituztenak. Pixkat behar da, komeni da baita ere komentatzea nola sortu zen hasieran ikerketa, ez? Daramagu behar da 3-4 urte elkar komentatzen ez da esanez. Falta da, gaurko gizarte aldakor honetan ikusten dugu sozialki, politikoki, ekonomiki sortzen ari diren hainbeste aldaketak komeni dela hausnarketa bat egitea euskara nola jokatzen ari den momentu historiko honetan, bai? Eta beste aldetik, ikusten genuen gogoratzen bazara baita ere, falta zirela estudio kualitatibo, kuantitatibo, metodologia misto batekin egitea, bai? Eta horrek ja ekarri zuen prozedura guztia eta hola sortu zen pixkat ikerketa, bai? Hori oso importantea da, bai? Baunek esaten zuen bezala gainera, bizigaren momentuan gizarte tradizional batean diskurso nahiko gogorrak eta eginak zeuden eta gizarte moderno honetan diskurso likidoak bihurtu dira, bai? Eta momentu honetan hainbeste aldaketa diskursiboak daudenez, pensatu genen egokia zen momentua euskarari buruz Nafarroan ikerketa berezi bat egitea. Zein izan dira ikerketaren emaitzak? Ikerketan, fase kualitatiboa eta fase kuantitatiboa izan genuen. Orduan, fase kualitatiboan aurkikuntza batzuk egin ziren, jendeak esaten zituen gauzak, eta gero neurtu ziren fase kuantitatiboan. Orduan, emaitzak bi atalen batuketa izan dira. Ja, emaitza nagusietako bat da, euskarari buruzko jarrera Nafarroan. Eta da oso jarrera altua, aldeko jarrera altua dagoela. Nafarren 73% alde daudela. Beste bat izan da euskal komunitatearen erreferentzialtasun positiboa Nafar gizartean. 52tik gorak ikusten dute ongi dagoela, ongi ikusten dute euskal komunitatea. Gero, elementu edo gai diskurtsibo asko identifikatu ziren, 50tik gorako babesa dutenak gizartean. Adibidez, euskara, niri gustatuko litzaidake euskarak gora egitea datozen urteetan. Edo euskara babestu beharreko ondasun kulturala da. Edo baita ere agertu ziren euskara hezkuntzan egon behar dela eta sartu behar dela, baina borondatez. Edo euskara administrazioan egon behar dela lanpostuetan, baina baita ere toki eta lanpostu edo zeregin jakin batzuetan. Eta baita ere identifikatu ziren erditik berako babesa zutenak. Adibidez, euskararen aurkako jarrera esatea, niri gustatuko litzaidake euskara berago egotea datozen urteetan. Horrek oso babes txikia izan du. Edo gustatuko litzaidake euskara ez egotea irakaskuntzan. Oso babes txikia izan du.
eta Nafarroa osoan eta sektore guztietan. Gustatuko litzaidake euskara behartuta egotea, Nafarroako ikasle guztiek euskara ikastea. Hori ere ez dago onartuta. Edo gustatuko litzaidake lanpostu guztietan ez eskatzea euskara. Hori ez dago onartuta. Edo lanpostu guztietan eskatzea. Hori ez da ere. Eta bar. Orduan, denak biltzen dira, azken finean, sustapena eta borondatezkotasuna. Oztopatzea gaizki ikusia dago, sustatzea ongi ikusia dago, borondatezkotasuna ongi ikusia dago, eta behartzea gaizki ikusia dago. Hoxe, hasieran komentatu dugun bezala, diskurso kualitatiboan ikusten da nola eraikitzen ari dira diskurso berriak. Eta hor jarrera positiboak euskararekiko sortzen ari direla, ezta? Eta batez ere kuantitatiboan azpimarratuko genuke baita ere zenbat datu dauden, hor sakontzeko gehiago aztertu ditugun helburuak, bai? Hortarako, 3 mota analisiak daude parte kuantitatiboan, da aldagai batekoa, 2 aldagai azterketa eta multifaktorial bat. Horrekin, egiten dira profil batzuk ikusteko ze sektore sozialak dauden alde edo kontra euskarekiko. Eta gero, aldagai klasikoak, kuantitatibo, soziolinguistikan ere biltzen direna, batez ere esateko adibidez, adina, genero, boto politikoa, baitareko markak, izugarrizko diferentzia ematen dute datuetan, bai? Eta, hortarako ez dugu hemen komentatu behar banan, baina nik uste txostenean posibilitatea nahi duena ezagutzea oso ongi eta zehatz eta mehatz nola dauden iritziak eta jarrerak posibilitatea asko daude. Zer metodologia baliatu duzue aurrera eramateko eta zergatik? Metodologia ikerketa mistokoa izan da. Zati bat kualitatiboa eta beste bat kuantitatiboa. Eta biak batzea, ikerketa mistoa egiteak indar handia ematen dio ikerketari. Kualitatiboak bakarrik edo kuantitatiboak bakarrik harrapatzen dituzten gauzak oso desberdinak dira, mistoarekin harrapatzen dituzunak konparatuta. Gero, gizarte osoari galdetu zaio. Ez bakarrik sektore euskaltzalei edo euskaldunei, baizik eta gizarte osoari. Eta nahita bilatu da gizarte osoko segmento sektore guztien ikuspegiak jasotzea. Eta horretarako metodologia zientifiko batekin. Bai, normalean dauden gehien referentziak estudio soziolinguistikoetan dira inkestak, bai? Baina askotan errepikatzen dira galdetegiak. Eta hasieratik garbi genuen baita ere ideia zela galdetegi berriak egin. Eta hortarako galderak beste puntu batetik heldu. Orduan, horregatik hasieran esan genuen, goazen jendea entzutera, jendeari ahotsa ematea, eta erabili genuen talde batzuk posibilitate asko diskurso berria sortzeko daudenak, eta horiek dira talde triangularrak. Talde triangularra metodologia, ez da berria, baina gutxi erabilia. Soziologian ikerketa guztietan behar bat ezaguna da talde fokala eta eztabaida taldea. Talde triangularra da talde txiki bat, 3-4 pertsonak osatzen duten, eta interesgarria da zeren sortzen dute diskurso individualak, badago orduan posibilitatea ezagutzeko jendearen iritzia eta teoria nolakoa den, baina baita ere talde txikia denez kontraste eta adostasun, diskursoen adostasun lortzeko baita ere. Horregatik oso aberatzea da batez ere gizartean sortzen ari diren diskurso berriak. Nahi badugu aztertu diskurso kristalizatuak eta ja onartuak daudenak, beste teknika, eztabaida taldea oso interes eta baligarria da. Baina gure asmoa zen ezagutzea
diskurso berri horiek. Bedatzi saio egin genuen, Nafarroan zehar, ezta? Eta hor, baziren euskaldunak, erdaldunak, gazteak, generoen araberan guztia parekaturik, eta hortik sortutako diskursoekin galdetegiak genuen. Eta galderan esango nuke edo azpimarratuko nuke, galdera oso berriak, oso freskoak. Jarrerak eta iritziak neurtzeko beste mota diferentean klasikoki dauden galdetegiak. Eta, gero nik uste ondorietan, zenbait datuak ematen dute nola baligarria izan den nolako metodologia mistoa erabiltzea. Zertzuk indargune eta muga izan ditzake ikerketa honek? Indarguneak nire ustez dira ikerketaren berritasuna, osotasuna eta metodologia. Eta barne koherentzia. Barne koherentzia handia egon da metodologia guztian eta fase guztietan, eta orduan hori da indargune bat. Beste bat da nafar gizartearen sektore guztiak aintzat hartu izana, eta elkarrizketa haiekin eduki izana. Eta gero, indargunea da baita ere erabili ditugun kontzeptuak eta bereziki erresonantzia kontzeptua. Erresonantzia kontzeptua normalean ez da asko agertzen ikerketa soziolinguistikoetan, baina oso intuitiboa da, eta da literaturan existitzen da, baita ere, literatura zientifikoan, eta da, azken finean, kausa sozial baten sustatzaileek igortzen, bidaltzen dituzten mezuek, erresonantzia aurkitzen badute gizartean, eta lotura egiten badute jendeak gogoan duenarekin, erresonantzia positiboak sortzen dira. Eta ezpadu loturarik, mezuek ezpadute loturarik aurkitzen, disonantziak sortzen dira. Orduan, horren inguruan antolatu izana ikerketa nire ustez indargunea da. Eta gero, mugak, egia esan da, muga nabarmenik ez dugu aurkitzen. Egongo dira, baina ez dugu aurkitzen. Eta geure buruari ez diogu esaten begira, honetan mugatuta gelditu da, edo motz, edo gutxi gorabehera nahi genuen ikerketa egin da, eta gure ustez teknikoki modu egokian eta emaitzak ongi jaso direla. Bai, hoxe, indargunea batez ere hasieran baita ere aipatu dugu, nola irekitzen den ikerketa eta sektore sozial guztiak, Nafarroko sektore sozial guztiak entzunak izan dira eta izan dute posibilitate. Soziolinguistikan askotan euskaldunen zentroa jartzen da, eta hemen zabaldu egin dugu. Eta beste metodologia aparte, eta nik uste oso ongi aipatu dela Xabierrek, guretzat da abiapuntua sortzeko ikerketa berriak Nafarroan jarraitzeko bide bat, edo Euskal Herrian ere bai, zeren oso interesgarria da metodologia bete duen papera hainpotentea, posible dela hemendik aurrera horako ikerketa soziolinguistikoa egitea, bai. Eta beste aldetik, nik uste baita ere irekitzen duela posibilitate diskurso emergente horiek aztertzeko, etorkinengan zen interesantea den, gero eta pisu espezifikoa gehiago daukaten nafar gizartean, eta batez ere sortzen ari diren diskurso aldaketak batez ere gazte inguruan. Hor bai elemento ideologiko berriak daude, ezin dugu ahaztu ze momentu historiko, politiko bizi garen, eta azkenean azpimarratu baita ere, eta interesgarria ikusi dugula, nola momentu honetan ikusten dago oso garbi aldatu den posibilitate hitz egiteko. Metodologia kualitatiboan garai batean euskarari buruz edo politikari buruz hitz egitea oso zaila eta gatazka sortzen zen, guk egin dugun ikerketan ez da gatazkari sortu, jendea
libreki hitz egin du bere jarrerak euskararen alde edo euskararen kontra. Bietatik dauzkagu, eta hori nik uste oso positibo eta interesgarria da esateko nola euskararen egoera posible dela aztertzea edozein Nafarroko edozein arlotan. Indargunekin amaitzeko, dena galdetu dugula. Ez dugula ezer kontuan hartu gabe utzi. Taldeetan edo jendearekin elkarrizketetan gaiak agertzen ziren, batzuk aldekoak eta beste batzuk distantzia erakusten zutenak edo kontrakoak baita ere, ez? Orduan, horiek guztiak galdetu ziren gero inkestan. Neurtu dira, ez da ezer bazterrean utzi. Baizik eta guztiz irekiak egon gara dagoena jasotzera. Nola eraman hau guztia alor praktikora? Bueno, ikerketan ideia edo gai edo diskurtso asko agertu eta identifikatu dira, ez? Eta ze pisua duten gizartean, errealitatean. Normalean, sustapena egiten bada, erresonantziak lortzen dituzten edo lortzen ahal dituzten elementuekin edo gaiekin edo mezuekin, aukera handia dago sustapen ona egiteko. Sustapena bilatzen bada disonantziak eragiten dituzten gaiekin edo mezuekin edo diskurtsoekin, mugatuta gelditu da edo gelditu daiteke sustapena. Azkenean dena sintesi bezala borondatezkotasuna eta euskararen sustapena elkartzen direnean erresonantzien eremuan kokatzen gara. Euskara oztopatzea bilatzen bada edo behartzea bai aldekotasuna edo kontrakotasuna. Oztopatzean eta behartzean kokatzen bagara, hor disonantziak sortuko dira edo sortu daitezke. Eta orduan, normalean komeni da hortik ateratzea. Edozein kasutan, eragileak libreak dira. Eta eragileak asko dira. Dira instituzionalak, dira erakundeak, herri ekimenekoak, dira pertsonak eta barez. Eta orduan, bakoitzak nahi dituen gauzak eta mezuak edatzen ditu. Eta bakoitzak ikusiko du zer esan edo zer egin, ez? Baina normalean kuadrante horretan kokatzen badira, sustapena eta borondatezkotasuna normalean erresonantziak aurkituko dituzte eta aukera handiak egongo dira. Bai, zuk diozuna, erakunde bakoitza baditu elementuak eta informazioa nola aritzeko bere arloan. Baina, seguraski oso importantea da oraindikan informazio kanpainak egitea. Ikusi da ikerketan baita ere, zenbait arlotan, euskarari buruz falta dela informazioa, bai dauden eskubideak, bai dauden posibilitateak, matrikulazio momentuan adibidez, orain berehala etorriko dena, eta informazio hori falta da. Eta beste aldetik, interesgarria da, aipatutakoarekin, nola hemendik aurrera politika linguistikoak egiterakoa, zein konbenidan informazioa pasatuta, lortzea parte hartze prozeso sozialak. Nola negoziatu behar dira, egiten diren ekintzak, egiten diren politikoak, zeren garbi ikusten da, sensibilitate diferente daude, adibidez, zonalden araberan, eta baita ere ideologiaren araberan. Hori ez dugu aipatu, baina badira elementu asko politikak egiteko, zen nolako importantzia dauzkaten kasu honetan ideologiak eta boto politikoak euskara sustapena egiteko edo potentea edo ahulagoa, ez? Orduan, ez dugu komentatu, baina hor baita ere parte kuantitatiboan badaude elementu asko, aldagai nagusia bezala erabili da azken hauteskundetan emandako boto politikoa, eta garbi ikusten da nola ideologien araberan
edo boto politikoen araberan jarrerak diferenteak daude. Baina azpimarratuko genuke nik uste borontatez egin behar direla gauzak, adostasuna lortu behar dela eta horrekin segurazki etorkizunari begira euskararen presentzia Nafarroa gero eta handia izango da.